Bakaixo guztioi, gaurkoan Ainhoa Latatu dugu gurekin, bera UEUko gradu eta graduondokoen arduraduna da, eta berarekin azken hauetaz hitz egingo dugu. Hau da, UEUk sustatzen dituen graduondoko ez. Ongi etorri, Ainhoa. Kaixo, Idoia. Ondo, prest ezta, elkarrizketa hau egiteko. Bai. Baliabide bereziak dira eta denei heldu behar. Hori da. Aipatu bezala, beste ikasturte batez, 2020-hogeita batean, UEUk hainbat espezialista eta aditu titulo sustatuko ditu EHUrekin batera. Pixkat, azalduko diguzu zein da lehenengo eskaintza? Bai, 2020-2021 baterako berez 8 titulo ditugula edo eskaintzen laguntzen dugula esan dezakegu. 8 titulo horiek barneratzen dituzte bai espezialista titulo zein aditu tituloak, baina egia da badagoela bi espezialista titulo horiek badaukatela euren barne nolabait esatearren aditu tituluak be bai. Honek esan nahi du badakagula aukera egiteko eskaintza luzea, 30 edo 32 ECTS-etakoa eta ikasturte oso hartzen duena, edo aditu titulua, bere barne zati txiki bat, ez? Honela daukagu adibidez, IKTak eta kompetentzia digitalak hezkuntzan, etengabeko formakuntzan, eta hizkuntzen irakaskuntzan. Kasu honetan, bere barne, hau da, 32 ECTS-etako espezializazio titulo bat, unibertsitatekoa, baina bere barne egin dituzte 3 modulo. Orduan, horietako bakoitza da aditu titulo bat. Orduan, egin daiteke aditu tituloa baliabide digitalen inguruan, hezkuntzako baliabide digitalen inguruan, bere aukerak eta arriskuak, egin daiteke IKTak eta kompetentzia digitalak eskolan, unibertsitatean eta enpresan, edo hirugarrena izango litzakena lotuta ikerkuntza digitalarekin, bai? Orduan, egin daiteke dana edo horietako bat. Ados. Itzulpengintza eta teknologian ere berdina gertatzen da. Dakago ikasturte osoko eskaintza, 30 ECTS-etakoa, eta oso eskaintza integrala dana, baina posible izango litzateke egitea 15 erdiko modulo bat. Kasu horretan izango zen itzultzaileentzako oinarrizko teknologia lantzeko. Eta hori 15 ECTS, bai? Horretaz gain, badauzkagu beste 2 aditu titulo. Eragin linguistikoaren ebaluazioa, eta baita hizkuntzen kudeaketa osasun arretan. Nik esaten dut daukagu, gure sentitzen ditugulako bebai, ikusi ditugulako jaiotzen, zelan jaio diren, zelan landu dugun gaia, eta gero eskaintza aurrera eramateko orduan ere hor gaudelako. Baina, bueno, berez, titulo ofizialak dira, EHUk ematen duen titulo, berezko tituloa da, eta UEUk egiten duena da, osagarritasun hori, alde batetik sortze aldera laguntza emon, zein gero aurrera eramateko orduan behar den aholkularitza guztia emon. Hauetatik dagoeneko berri batzuk dauzkago, nobedade batzuk ikasturte honetan, berrikuntzak, zeintzu diren azaltzerik bai? Bai, aipatutako itzultzaileentzako oinarrizko teknologia eskainiko dugu lehen aldiz. Berez, hau eskaintzen zen espezializazio tituluaren barruan, baina hau berria izango da. Aukera txiki hori egin izatea posible da. Eta baita be, eragin linguistikoaren ebaluazioa. Hau dagoeneko bere momentuan ere lurraldea eta hizkuntza jardunaldiekin eta espezializazio titulua ere eskaini egin zen. Baina, orain ikusi dugu asko eraginkorragoa izango litzakela eskaintza laburrago bat, praktikoago bat eta zuzenago bat. Eta hau ere berrikuntza bat da. Ados. Eta pixka bat gainetikan aipatu ditugu, zeintzuk izango diren, printza batzuk edo xehetasun batzuk ematerik bai, hau da, zein zuzentzen da bakoitza, zein interesgune izan dezakeen, entzuten ari den norbait? Bai, orain bizi dugun egoera honekin nik lehenik aipatuko nuke IKT eta kompetentzia digitalen graduondokoa, ez? Bertan egiten da oso trataera integral bat, ontxe momentuan IKTak eta betetzen duten toki horretaz, ez bakarrik hezkuntzan, ze hezkuntza oso nabaria da orain, ez? Zenolako metodologia aldaketak bultzatu behar izan dituen egoera honetara
moldatzeko, baina baita ere badaka beste atal bat, ere ikerkuntza digitala ditzen dana, eta oso interesgarria izango litzateke, edozein lan, ikerketa lan, dokumentazio lan, ez dakit, zerikusia dakanak giza eta gizarte zientziekin eta IKT-ekin lan egiten duten, pentsatzen nahi naiz hori edozein dokumentalista, edozein doktoregai bere ikerlana, testuak, zein gizarte zientzietako edozein dokumentu diranak eta oso baliagarri izan dezaketenak. Hori ezikateri dagokionez. Kasu honetan, urrian hasiko lirateke eskolak, kenduta IKTek eta kompetentzia digitalak eskolan, unibertsitatean eta enpresan, hau otsailean hasiko litzateke, bai? Aipatuko nuke itzulpengintza eta itzultzaileen oinarrizko teknologia, azken finean, teknologiak oso garapen abiadura handia daukalako. Eta interesgarria da momentu honetan ere ikustea ze aurrerapen emon diren eta zelan erabili guzti horiek. Eta hau interesgarria da graduatu berrientzat, ikuspegi hori hartzeko, zein dagoeneko lanean ari diren itzultzailentzat. Eta hizkuntzen kudeak eta osasun horretan ere oso momentuko gai bat ere lantzen du, ez? Eta pazienten arreta osoa izan dadin ere, hizkuntzak zen olango tokia betetzen duen aztertzen dute bertan. Eta kasu horretan, dagoeneko 2 jardunaldi ere antolatu dituzte EHUn, udako ikastaroetan, guk ere gonbidatu gendun Galeseko islari bat, oso gure egiten dugun behar bat da, ez? Dano dauzkagume txikiak, gure adinekoak, dano nahi dugu bebai gure hizkuntzan aritu alizatea, komunikazio hori ere onena izan dadin batez ere, osasun arloan ere oso ez intimoa, ez, baina oso zuzena delako. Eta hori zelan bultzatu daiteken. Eta lehenengo edizio auki dugu aurten, eta oso interesgarri izan da, bertan auki ditugu euskara teknikariak, zen administrazio mailakoak, baina baita ere osasungintzari lotutako erizain, fisioterapeuta, psikologo, mediku, eta orduan oso multidisciplinarra da, eta elkarren artean aurrera eramaten ari diren proiektu oso interesgarria da. Eta azkenik eragin linguistikoaren ebaluazioa, kasu honetan, udal lege berriarekin, hainbat aldaketa gertatzen ari dira, udaletan, udalerrietan, egiten den edozein aktuazio, bai obra, bai moldaketa eta hizkuntzarengan eta hiztunengan, euskaldun hiztunengan, ze eragina izan dezaken, neurtzeko eta aldela ere leuntzeko dauzkan eragin horiek ere, horren bidetik teknikariak batez ere, arkitektuak ere, gestoriak, horre guztiak formatu nahi ditu. Oso ondo. Danak hasiko lirateke urrian, esan duten moduen, kenduta IKTek eta kompetentzia digitalak, eskolan eta eta hizkuntzen kudeaketan. Horrek urtarria otsaila, baina gainontzekoak urrian. Hori da. Bai, argi gelditu da. Eta, berez, aipatu dugun bezala, ez dira UVren tituluak, pixka bat EHUrekin edo EHUrekin batea sortutako elkarlan bat da. Pixka bat, zehazterik bai zertan datzan elkarlan hau? Bai, egia da, gu ez garela unibertsitate bat, ofiziala, ezin ditugu tituluak eman, naiz eta azken urteetako lankidetzari esker, sortu den UPV-HUri atxikitutako ikastegia irakaskuntza masterra aurrera eraman alizateko. Kasu horretan ere titulua UPV-HUrena da ikastegia txike izango litzakelako. Honetan ere guk ezin dugu titulorik eman, baina gure egiteko nagusia da detektatzea momentu honetan ze behar dauden, jendeak ze ikastaro, ze formazio eskatzen duen, non daukagun
alango behar izan bat, sare bat osatzeko, eta behin hori detektatuta, izango litzakena titulo hori ernatzen edo diseinatzen hastea, ez? Horretarako oso importantea da ueuk daukan sarea, ez? Azken finean, euren gandik gertu dauden, bai bazkide, zein ikasle, zein irakasle, oso segmentu ezberdinetan egiten du lan, oso leku ezberdinetan, eta horrek ematen digu guri perspektiba oso zabal bat. Orduan, batez ere gure lana hortan datza. Eta horri lotuta, 2002tik lanean ari garen ez ere euskarazko graduondokoak sustatzen, hor dakagun esperientzia metatu hori ere aholkularitza gisa erabiltzen dugu. Hau da, badakigu besteetan zer ez duen funtzionatu eta zer bai. Eta orduan, etengabeko proposamenekin lan egiten dugu eta adibideekin. Eta pentsatzen hori dela, gure balioetako importantenetako bat. Eta azkenik, danak dira online, eta hor ere ueuk azkenengo urteetan online irakaskuntzarako eredu pedagogiko propio bat ere landu du, hainbat adituri esker, eta hori lujo bat da, etengabe hobetzen goazen metodologia bat da, eta hori ere eskaintzen dugu balio erantzi gisa, ez? Eta zergaitik da garrantzitsua graduondokoak euskaraz eskaintzea eurentzat eta, orokorrean, zergaitik? Egia da, euskaldunok eleanitzak garen neurrian formazioa edozein hizkuntzatan jasoalko ginukela. Baina, euskaraz egiteak netzako hiru helburu betetzen ditu. Batetik da, euskararen garapena eta osasuna mantentzea aldera, non, goi mailako jarduerak egiten ditugun neurrian ere, terminologia oso bat garatzen doa, sortzen doa, ez? Eta, elkarlana nahiko polita dakaue bai, korpusak lantzen dituztenekin, eta hori modu egonkor batean lantzen dugulako euskaraz ere. Beste alde batetik ere, euskaraz formatzerakoan ere, euskarazko jardun profesionala ere ari gara erresten, ez? Zenbat alditan entzun dugu, eski jo aprendi en castellano, ez? Eta, euskaraz errestasun hori ukitzeak ere, gero lanerako errestasuna emango du. Eta azkenik, honelango graduondoko bat martxan jartzen dozunean ere, sare bat jartzen dozu martxan. Eta orduan, komunitate izaera hori ere oso importantea da graduondokoetan. Ez graduondoko bera dagoen momentuan, baizik eta aurrera begira ere. Eta hor ere, euskaldunon arteko sareak ere importanteak direla esango nuke. Aipatu duzu 2002garren urtetik dabilela ueu graduondokoen hildo hau sustatzen. Zer nolako balorazioa egingo zenuke? Helburua potoloa da, baina gero, egunerokoak ere erakusten digu. Ez da zer ikasi dugu bideo honetan, zer hobetzeko, badaki galdera zaila dela. Bai, gainera 2002tik hona gauzak asko aldatu dira bai, jendartea asko aldatu da, gu aldatu gara, UEU-bera, EHUren lerro estrategikoak ere aldatzen dira. Nik balorazio ona egiten dut. Ez, egia da, euskaldun komunitatea ez dela oso handia, beraz, normalenean behar formatiboa dagoenean, zuk martxan jartzen dozu ikastaro edo graduondokoa, eta behin asetuta, hor ez dagoela ikasle gehiago. Berezko tituloak eta batez ere EHUk egin duen azkenengo moldak, eta 15 ECTS-etako aukera hori martxan jartzen, aukera ematen duela oso dinamikoa izateko. Oso errez moldatzen dugulako, oin behar dugu hau, bi urte barru beste zer izan daitek eta moldat dezakegu errez, ez? Orduan alde horretatik, kuantitatiboki, urte hauetan 13 titulo antolatu ditugu, edo lagundu dugu antolatzen, ez? Baina 13 titulo ez da gitxi, eta 300 ikasletik gora pasau dira euskarazko graduondoko hauetatik, ez? Netzako ez dira zenbaki txarrak. Hori kuantitatiboki. Eta kualitatiboki nire balorazio ere ona da batetik, hasieran
eskaintza aurrez aurrekoa zen, guztiz aurrez aurrekoa, eta onlinera jo dugu. Honek laguntzen digu bateragarri egiten gure lanarekin, gure bizitza pertsonalarekin, eta orduan hori izan dugun garapena ere nire ustez oso ona izan da, onlinerako bideo horretan, ere lehen aipatu dugun eredua lagunduta, eta bar. Eta azkenik ezin da itzi aipatu gabe ere, albo onura batzuk ere ekartzen dituztela gradu ondokoek, dala argitalpengintza, direla artikuluak, direla ikerketa lanak, ez? Eta horrek ez bakarrik gradu ondokoari, eske komunitate osoari egiten dio mesede. Euskaraz izatearren eta gai bat lantzearren. Ordan nire valorazioa ona da. Bikain, azalduta. Aipatu dugu, orain arte, hildo hau EHUrekin elkarlanean aurrera eramaten duela UEUk. Beste unibertsitatekin badago asmorik horrelakoak egiteko? Bueno, aurretik... Edo bokazioa hori da? Bai, hori da. Aurretik saiatu izan gara, baina, edo baldintzak ez direlako izan egokienak, edo ez alako momentua, bertan bera utzi behar izan dira, baina egin dugun moduan jarraituko dugu egiten. Nire ustez lehen aipatu dugun sarea da UEUren balioetako bat, eta sare horretan adituak daude unibertsitate berdinetan, enpresa berdinetan, nik esango nuke ate hori irekita daukagula, bai. Eta pixka bat, etorkizuneko, zein izan beharko lukeen norabidea, gradu ondokei dagokionez, zein dela uste duzu? Lehen aipatu dira irakaskuntza masterra, eta hori da nahiko eskaintza egonkor baten adibidea, hori beti behar izango dela horrelango formazio bat. Berezko tituluetan, niretzako urtetik urtera gure lan baldintzak eta gure lan esparruak eta sortzen diren beharrak aldatzen doaz. Orduan aurrera begira bide beretik jarraituko neuke, esan duen moduan 15 ECTS-etako edo eskaintza laburrago batek ere aukera ematen du, gero eta okupatuago gaude da, eskaintza laburrago batek aukera emateu formatu eta gehituz joan altzara be bai, ibilbide formatibo diferenteak eginez, nik alango eskaintza dinamiko batean pentsatzen dute etorkizunera begira. Eta bukatzeko, pixka bat, datu praktikoak beharko genituzke, aipatu ditugu, eskaintza zein izango dan, 20-21 ikasturterako, norbait interesatuta egongo balitz, aurre matrikula epea zein da, nun topatu dezake informazio gehiago? Bai, informazio guztia UEUren webgunean jarri dugu. Bertan ere daude EHUrako esteka guztiak, zuzenean, bai? EHUra sartzea ere posible da, eta bertan dator eskaintza guztia zerrendatuta eta titula aukeratuta bertara sartzerik egongo litzateke, baina hori, UEUtik egin leikena da euskarazkoak zeintzu dira, aipatu ditugu gaiak, gainera errez bideratu dezakegu. Ekainaren 30 da izen ematea zabalik, aipatutako graduko gehienentzat, eta horren ostean etorriko litzateke aste bateko matrikulazio epea, baina printzipioz ekainaren 30 arte zabalik egongo da taldeak osatzeko aukera izen ematearen bitartez. Eta izen ematea EHUren bitartez egin behar da, baina esan dakoa. Lotura guztia daude bebai UEUren webgunean. Oso, Ainhoa Latatu, mila esker, galdera hauei erantzuteagatik eta gradu ondokoen hildo hau argitzeagatik. Laster arte eta ondo izan. Eskerrik asko zuei, badakizuen nabilen ere, eta edozein zalantza edo galdera argitzeko ere prest naukazue. Gero arte. Agur. Agur.